Euskaraz, bai, uste bakitela, bai, ama hizkuntza da, eta bai, eta txiki-txikitatik dakit, bai. Claro, merezi duela, bai, ez? Nik uste Euskal Herria ez dela oso handia, ez? Eta Euskal Herrik badauken ondaririk handiena dela hizkuntza, ez? Eta hizkuntza, nik uste mantendu behar dela, ez? Eta horrek batik bat ezberdintzen ditu beste lurralde batzuetaz. Zer edo nork, bai gu txikitan iten genuen antzerkia eskolan, ez? Eta beste lagun batekin aritzen diten, Iker Galartzarekin, eta nik uste horrek pixka baten bultzaturik ez, basen nintzela mundu hontan horrek bultzaturik egin duen nire aurreneko kastina, ez? Hartu egin zidaten, eta hortik aurrera, ez? Gaur arte. Agian ez, berak eman zidan azkeneko bultzaka da. Naiz eta nik, txikitatik, ez, aktore izateko grina hori banuen. Zer egin beharko litzateken? Nik uste euskara bultzatu egin behar dela, ez, txikitatik, umeei euskaraz hitz egin, euskaraz ezi eta euskaraz hazi, ez, batik bat eskolara euskarara eman, eta etxean euskaraz hitz egin. Oin dela 10-15 urte, ez, zailagoa zen izan ere, ez guraso askok hitz egiten euskaraz, ez bizi izan zuten garaileak zirela eta ez frankismoa zela, edo Extremaduratik edo kanpotik ez lanera honea etorri zirelako, ez? Baina nik uste gaur egun guraso izaten nahi den jendea, jende gazteak euskaraz bakila. Eta jende gazte horrekin bai umeei euskaraz hitz egin. Eta seguro umeoik hemendik 10-15 urteta euskaraz hitz egingo duela bere eguneroko bizitzan. Beraz, nik uste importanteena badala etxean euskaraz hitz egin umeei eta eskoletan bai, euskarara eraman. Maila profesionalan aktore bezala, Iker Galartza dut referente, laguna izateaz aparte, nik uste Euskal Herriko aktore onenetarikoa dela eta polifazetik onetakoa, euskaraz oso ondoaki, eta erderaz bai, ondo moldatzea. Izan ere, gaur egun, bai esamenitan dabil, erderaz, baina euskaraz bai oso ondo daki.